Euskara eta lan mundue, arratiako lan mundue batzen dauzen proiektue da. 2017tik aurrera aizagaz batera eraten dugun proiektu da, eta helburue euskara sustatutea da arratiko enpresa, egoitza eta arlo sozioekonomikoko entitate guztietan. Errotak 2017en Eusgara proiektuen martxan ipini eban, eta 7 urte hauetan lortu dugu 30 enpresa eta erakunde baino gehiago Eusgara egitasmora batzea. Eusgara proiektuen tamaina eta sektore desberdinetako entitateak parte hartzen dabe, enpresa txiki, ertain eta handiek, eta edozein sektoretakoak. Eusgara proiektuek dauken ona da, enpresa bakoitzak bere ritmue erueten dabela. Hau da, enpresa asko dauz, hizkuntza irizpideak lantzeko erabiltzen dabena, edo hizkuntza paisai euskeratzeko aprobetxatzen dabenak, baina badauz enpresak euskera planak eiteraino irizten dizenak. Orduen, ona daukena proiektuek da, enpresa bakoitzak markatzen da ritmo, eta proiektu danak daukie Eusgara barruen kabidea. Orduan, danak gonbidatzen dugu, euren proiektuek Eusgarara hurbiltzea. Asko die, batzek euskararekin konpromiso hartu dekola. Badiei 25 urte euskara plana sortu ebala. Ordutik ja behar izan bat ikusi ban, enpresa mailan euskara bultzatzie. Eta 2017an Eusgara proiektua eta errotatik batzera hurbildu zirenean parte izateko, dudari barik han egon beharra zeukola iruditzen jatzon. Arratia mailan enpresa handienetariko bat dalako eta eredu moduan, eredu sentitzen garelako euskara mailan. Eta aktibidade sozioekonomikoan hor eragin eukiteko nahiagaz sartu zen. Gure helburua da Eusgara proiektuarekin urratsak ematea eskualdeko zaharrak gutxienez zaintza euskaraz jasotzeko. Euskara proiektuak eman diguna izan da aukera bat, 3 egoitzak batera lan egiteko eta elkarrekin proiektua aurrera eramateko. Ondala 5 urte sortuniko ekimena da Indeus, eta hain zuzen be euskeraz lan egin gure daben enpresei laguntzeko zerbitzuak eta produktuak euskeraz lortzen. Gaur egun 40 enpresatik gora daukegu Indeusen, tamaino ezberdinetakoak eta sektore ezberdinetakoak, baina danak industriari lotutako enpresak die, eta hor gabiz. Euskeraz lan egiteko aukera eskaintzen daben enpresa be, erakargarri zauek izan leikezela talentua erakartzeko, langileek erakartzeko.